Eta hamabost urte inguru sakonek argazkiek Gorizgo refugioan. Gorizgo refugioan da... Bai. Ode txomin, egiteko gume arpeie. Ordu nintzen mutikoa. Alejateko narpei ez dugu. Onjo! Baitu seri begire gauza. Seri? Ia, basara. Ia, horatzen basara, hori zer dan. Eta nor dan. Bai? Bertidon, urte batzu pasau dire, ordurik ona. Txego gara kalkuletan hogeita hamabost urte. Gorizgo refugioan. Hori... Meltxor erregea. Zenbat urte Bai, jauna. Mendira zuek. Bueno, urte mordo baten aste bat egiten. Bai. Txomin kajala sartu baino lehenau. Bai, nire horretik. Zure horretik igual hasiko ginen belagoa ginen. Da gero ja hasi ginen gogorrean ja, Pirineo baiten hasi ginen ja. Eta hori ja zure denporan ja. Bai, lehenango urte ere joan gintzen zerera, horra Gabarnire. Gabarnire. Eskindun, buelta eman behar segindun. Igonen gindun, amabietan geubean edo aldu ginean da refugio itxite. Bueno, sartu gintzen gora, ze guien bentanatxo bat euken zabalik, eta sartu ginen barrura. Kontaixo egia zelan sartu ginen. Bueno, bai. Kongo aberantzara. Bai un zerriago komarik, Kristela soltau. Zabaldu barrutik, bentanea, sartzen gara barrue, pentsaurik ez da dagoela inor. Irutzak ginen, jente derigorren badoela barrue. Da kabroiak, frantzesa barruen lo. Eta zabaldu ez? Da zabaldu ez. Batea jo, tatea jo, eta zabaldu. Arma ginen kristo bat kera garezkoa. Jako salteko ordu bitan urten ginen barriro berantza. Edurre mogidu zen, eskerra mogidu ginela. Eskerra mogidu ginela. Urte horretan jentea galdu zen, hilek egon zilean, eta hori saldeko ordu bitan edo urten ginen berantza. Da joan ginen Gabarnin eloiten kotxean, Juamari nanaia Jesusek ikusi bazinen frantzes egiten Gabarnin. Kafesne sopakin, eta izerda frantzes da. Juamarik mendien euntzen antzera dabilen familia dauka. Lehenako gurean ez, parkatu. Bigarrenean hasite. Honek burle indozti guberi niri mendien. Beti gora... Nik esan oindala hogeita urte, domu santuetan hogeita urte, egin duen Bizkaiko irukurutze Juamarik beste batek eta handik. Eta hasikeran aurretik eta honen noa sozioa mutilek. Eta noa sozioa mutilek bueltan guardazolagaz ardi baten daki moduen bera joten gu heltzeko azkenera. Eta gero egidazu egun biten biharra joan barrik egon zinela? Ez, egun biten biharra joan barrik egon nintzen bigarrena domeka izalako. Ba, ez guk mendien ondo pasatu. Makine bat, barre. Nik askotan esan dut, nik pentsa dut egunek politena mendien pasatzela. Errefugioetan dontxo bertako giroan. Gauze kurioso bat egon desan adizitzen zen, errefugioetan normalean, herrialde guztietako jentea alkartiten da mai baten inguruen, ez? Orduen egoten ziren orduen denboran bentzet, 3 tipo mai. Bata mundue, gu munduaz. Beste inguruen katalanak. Eta beste inguruen frantzesak. Beti bardin. Frantzesa bakarrik, katalana bakarrik. Eta beste danok mundu guztiko jente egoten zen. Hizkuntza praktikatzeko. Hizkuntza praktikatzeko. Kurioso ez. Bai. Ez ez ondo. Esperintze polite. Egunek itzela. Esan duzu, mai bueltia gustatzen jatzuela eta gozen tabernaga. Ondo da ditxozu. Bai. Mutile. Osasune bakia eta lapik ondo betea. Zuek mendian ordu asko mundu zuez, baina biharrean gehiago. Danok izen zarie Juamarin lankideak. Zelan definiduko zenki Juamari biharri moduen, nagusi moduen, ze gehienetan nagusi ukiuzu, ezta? Beti. Juamari nagusi izan ezin. Juamari izan gaur esaten danerara liderra. Nagusi izitea eta liderra ez da bardina. Juamari guetzako arlo askotan zan referente bat. Oin, oso exigentia, ez? Lehen patxok esaten izan dugu, behar bada ordurik gozoenak edo dana dela mendien pasu dugu zela. Duda bat eukiko neunke, mendien pasu dazenak, ala beharren pasu dazenak, hobeak eta gehiago disfruteu dodazen orduak izan badire. Beharrean ala beharrean ostean? Beharren ostean bebai, duda barik horretan bebai, farra botaten gu primerakoa izan gara. Bueno, sarritan entzun da daukat eta oso batzuk ikusita bebai, Juamari azkena zala parrandatik erretiratzen eta lehenengoa ofizinan agertzen. Ni gogora dutenar baten neolako parranda baten ibili,
Deiteroan, gaur edo bihar, Joamari baino lehenago joan behar lanera. Da beste egunetan baino askor lehenago joan nintzen, da Joamari ja anegon ofizinen. Hori patzok behiban behin, kotxeen gatuzan loiken, harina baineketako, bai esan ailego ze lukartu izan da. Zuri entzun dut zut edo lankide batek kontatu dutzu, naiz eta pentsakera berbera ez izan, Joamari egiteik edozin gauza egiteko presa zela. Bai, hori beti izan. Pentsakera, guk beti diskusitu batak bitekin. Politika. Hau beti PNB-ko izin dut, hau beti PNB eta ni ez. Ordu egu beti, taka. Hori ez da lekurik ez da ez da politikoa be, lan orduetan ez, Da juergan hasik eran bez. Juergan amaiera inguruen. Zer urteta benean. Ja, juerga amaiera inguruen. Zer urteta benean. Orduen. Arratieko sekorra, txikerra, baina gogorra, etxean da kanpoan, benetan bakarra. Arratiko sekorra, txikerra baina gogorra, etxean